Sumarioan aipatu moduan, Euskal Herriko eta Diasporako 16 eta 17 urte arteko 127 gazteek uztailaren batean hasi zuten Euskara Abentura, 7. edizioa kasu honetan. Euskal Herria oinez zeharkatzen ari dira bi baldintzapean, oinez, nola ez, eta baita euskaraz. Ba, 127 horien artean, bada Debagoiendarrik ere, eta gaurkoan Euskara Abenturan parte hartzen ari diren hiru bergarar ditugu pantailaren beste aldean. Ane Alberdi, Irati Mujika eta Paulo Elkoro Berezibar, arratsaldeon hiruroi. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin, etaparen erdia edo esan genezak egin duzuela, 231 bat kilometro, non zaudete une honetan? Tolosan, Lasgrai Gaztelan. Tolosora iritsi berriak, jada badara matzazu egun batzuk bertan. Atzo heldu ginen, eta gaur deskanso egun. Eta bihar berritzeri abiatuko zarete berriz, beraz. Bai. Bueno, hainbeste kilometro eginda esan nahi nuen, ez dakit, nekia ere agian abarituko duzu hanketan, ez da? Bai, asko notatzea. Eta lo gutxi itxia. Eta lo gutxi ere, hori ere udalekutan eta gertatzen da nola ez. Azken txampan sartuko zaretela izter, nolako esperientzia izaten ari da? Bueno, ba, oinarte nahiko ondo. Lagunak eta, bai, hola, geixen nekatzen da bena, ba, batzutan etapa luzeak izaten dira, baina ez dela ondo. Baina, ba, beste udalekutatik oso diferentia da. Osea, desberdina. Buen jendea. Aurkitu duzu Euskara Abenturan. Zer? Nolako jende aurkitu duzu Euskara Abenturan? Ba, mota danetako jendia. Ba, baina danako oso jatorra dira eta ba, lehenko momentutik ba, oso ondo moldau bat zure artia. Bai, oso horri ondo dago, generalian udaleko zuen. Da, jendia da hori, jendia oso diferentia justu desberdinekin, baina baina ondo eroteman. Harreman berriak ere egiteko aukera emango du, beraz horrek? Dai, asko. Egon dago eta esarki pertsona artean, ba. Nolako aipatu duzu, bueno, zertzela batzuk emat dituzu, baina nolako egunerokotasuna izaten ari zarete Euskara Abenturan? Bueno, ba, a ber, lehenengo ekitzen goz. Zazpiretan? Zazpiretan. beti abesti berdinakin, gero esterilla jasotzen du eta motxila furgonetetara eroan behar dira. Motxila handixek. Gero gozaldu, motxila hartu eta gero hiru taldetan etapa hasten du. Hori. Lehenengo irtatzen die polikisionak, gero erringoak eta laskarrenak. Eta bastante antzera altzen da gero, horrengo berrira. Eta gero altzen gazenean, ba, baskaldu, gero normalean dutxak eukitzen dugu, eta txaldian itzaldixak. Eta denboria badago, ba, ropa garbitxu edo. Hori. Eta gero gauetan afaldu eta gaukuela, egunero gauza ezberdina. Beraz, esan genetzake, eguna bizatetan banatzen dela, alde batetik etapa, eta arratsaldean bestelako ekintza batzuk izaten dituzue. Bai. Hautaketa prozesu baten bitartez, sartu zineten bertan, 127 gazte horien artean, bueno, ze proiektu aukeratu zenuten eta zer gatik? Nik aukeratu nahan emakumea eta kirola, eta hineban testu literario bat erriburuz, hiru gaixoen bestia ziren euskara eta euskalkia eta bestia utopia. Eta nik uste hiruretatik gauza gaixoen kontatzeko neukan azala eta nire bizitzakin pertutazun gaixoen zeukan eta hori okertu nahan. Bai, nik be emakume eta kirolak inguruko ipuin bat dinean, ba, nik uste nahan errexen ingo jatela ba, gai hori. No, eta nik ineba euskara batuari eta euskalki buruz lana eta, ba, bueno, aukeratu nean hori, ba, ez dakit, nire ustez, ba, geixen gustatzen, ba, bueno, geixen gustatu jaterako tema hori, eta, bueno, historiko bat inean, eta, ba, bastante informazio artean, ba, bia unean, azkenean, ba, lan bastante un bat inean, nire ustez. Proiektua aurkezteko informazioa aurkitu beharko zenuten. Euskara Abentura ezagutzen zenuten aurretik, zuentzat lehen aldia da entzuten zenutena? Bueno,
Bueno, ba, justo, daukatari txaletako lagun bat, eta ba, berak bastante gauza konta usotan Euskar Aventurari buruz. Orduan bastante informauta eldunez. Bueno, Gumixo kezkatzen... Ego, zuen iratitan eren kasuan, ezagutzen zenuten horretik Euskar Aventura? Gumixo, oindela bi urtetetik ezagutu ginoan, udaleko hiltari baten egon ginelako eta urretik ba, jendia beba iustaian, Euskar Aventura nebiltza, ba, euren esperientzia kontu oso eskuen. Eta gero, Instagram eta ikusten ginoan, eta zen ginoan, bueno, apuntan dugu. Bai. Aipatu duzu hasieran, ohiko udalekuekin alderatuta nahiko ezberdina dela, zertan nabaritu duzu hori? Ba, udaleku normala normalian aste bat esaten dira. Eta ba, ez bazare bitxuta ibiltzera asko, ba, nota bitxen da. Ja, hogeita meika egun, eta gainera udalekutan, ba, bueno, dukazu, ba, beti leku hori nahi txendo zulo, amaketan edo, ohiko moduetan. Eta ba, hemen txen, ba, egun irozoiaz. Leku diferentetara, eta adibidez, arjatutoka aterperi gabeko leku batean duitxe. Azko notatza da, daukagula, osea, igualeku normaletan azte bete bakarrik, normalean azte bete bakarrik izaten da. Eta jendeak ene izatzen azte esan erako ja bukatu da, eta bine ja bete guztian jendea zuteko asko zenpora duzu dago. Eta diferentia be bai, eka dibe zinio zutotin lurrean lo, balekutan. Antxe egunero afrontetan taula, eta bazkalduta be bai, ba, taldeka lurrean, platerekin eta hori. Gero etxarre bat bakotzen da esterila pintxatzea bai. Beraz, aurretik aipatu zuen neke hori guztia horra bideratuta doa. Lo egiteko leku ezberdinak, koltsorik ez izatea, dena esterietan lo egin beharra. Bai, beru, bai, baina ber, kantzota bazare be lo berdin berdin ingozu. Bestelako, bueno, puntu garrantzitsuetako da Euskara Aventurarena euskara duela ardatz. Ez dakit, bueno, euskara beste modu batera ikusteko baliagarria izaten ari den esperientzia hau. A ber, nire ustez, bai, ze, guazkenean bergaran bizigata bastante privilegiagoa gaz, euskeria asko erabiltzen da, baina ona jende asko etortzen da ze bere eguneroko tasunen ez dauka aukeraik euskaraz berbaitxeko. Orduan, ikustezu jendia, hori, beti lagun artian eta kondizan, bere gune dukatasunean erdera erabiltzen da bela, esan da belako euskara erabili, eta orduan ba, pentsatzen jartzen dutu bai gu ze... Eta gero baitxea Euskal Herriko, segun ze partetako euskera negoeria. Eta nian ez da berdina. Ba, eta nira pila bat euskalki ezagutzen ditu. Iparraldeko adibidez, nik nire zutut relazioak uki, iparraldeko jendeak eta euskeria oso diferentia da. Asko, pasten da. Eta pentsatzen dut horretarako euskararekin lotutako ekintzak ere egingo dituzuela egunean zehar, nolako ekintzak izaten dira? A ber, euskeria denbora guztian erabiltzen dugu, orduan euskaran alde hori da, eta ba, gero ekintzak izaten dira hitzaldiak lehen guztiak aipatu dugu. Bai, gaur adibidez Artola etorri jau. Pelotarixa. Pelotarixa. Atzo, zela izena? Emakume bat, onzala, Islandian hilabete bat bizikletan ibiltzen, beba itorri ziren lurre rekondo eta oiana barrena. Hori, etorriz jau Euskal Herriko jende diferentia, bere esperientziak eta kontatzera. Aipatu dugu, orain arte bide erdi egin duzuela, beste erdi gelditzen zaizue, ez dakit lehenengo eguneko ikuspegi hori aldatu egin zaizuen, lehenengo egunean zenituzten sentsazio horiek asko aldatu diren, zertan aldatu diren? Nik pentsatzenan askoz polikixo igaroko jatela egunak, baina pentsatzenan baina askoz azkarrago pasatu jatela. Ja, nik ustean hilabetat, esan zen, ostra, hilabetat gogorra izan usala, baina zer dudan da bilpasatzen. Bai, bai. Ez que hinen denbora guztien lagun artean ez baiz pasatzen. Zabiz, zui denbora dana ematen harremantzen, orduan. Gozen uten, zer da gehien harritu zaituena? Ez que... Zer, Euskal Aventuran gehien harritu eskuna? Bai. Ez da gehien. Ba, ez da egin, ba, jende desberdinak denbora guztian egotia. Zekarozu, normalian, zarenian,
ba, zure herrixan, zake, txian, gero igual urtezak kuadrillako egin edo, baina pensak egin bora guztian, ba, jendeak eta, bueno, ez dakit. No. Ez dakit. Ez ki, ez dakit, hola, gexen herritxo bat dituna. Horainik egunak dituzue gauzak azpimarratzeko aurkitzeko, horainik egunak dituzue. Azpimarratzeko gauzak aurkitzeko horainik egunak dituzue, beste amabost egun gelditzen zaizkizuelako. Igual hola, gexen herritxo bat dituna igual bebai, etapak, asko izan dira asfaltuan be bai. Ja, nik uste nuen menditxik izan osala gaixo. Bai. Eta normalian izaten da hori, errizarri mobitzeko pista o gola. Bai. Niri hartxu usta, fotografoak ze askarritzen alde korrika. Bai. Osa, da, gu igotzen aldak pagora eta gero da fotografo aldak pagora korrika. Joten da, talde zo aldatzen arbazki danak eta batzeko eta bai. Korrika. Bai, hori bai. Oroitzapen eta argazkia beraz izango dituzue. Urrengo egunetanko bueno, jarduna edo etapak edo zeintzuk izango dira? Nondik ibiliko zarete? Lehenengo lesakara jungo da. Atzian dauko. Biar doaz lesakara, gero hor da zubi, Baiona, Urruña, Donosti, Zarautz, Deba, Lekeitio, Aulesti, Gernika, Bermeo, Bilbo, eta Getxo. Baina errutako soluzioak genian hartzen du autobus edo. Bai, eta Donostian uste berriz de beste geldialdi bat ingula, tipo, elzen gazen eguna, deskanso eguna eta joten gazen eguna. Ze Getxon amaituko duzu esperientzia hori, amaitzeko oraindik egun batzuk gelditzen badira ere, zer duzu, ze uste duzu, oroitzapenetan edo behintzat eramango duzuen esperientzia honetatik? Jendia. Jendia. Jendia, bai. Ose, azkenean, hemen dituzu lagunak, zure herritxik, ez da egit, ose, kanboko batzuk, ose, lapurdikoak, siberukoak, eta da, ba, klaro, zu normalean udaleko dara jota zanean, udaleko normalean lehera ipatu duguna, ba, zure herria ondoko jendiak, gine, ez da egit, igual gipuzkoakoak eixak, baina hemen da Euskal Herri osokoa, ondoan arraro eitzak, eta hori da geixen lehera. Ba, irukote, mila esker gure tartetxo bat egiteagatik, deskantzatu, animo urrengo etapetan eta gozatu Euskara Aventurarekin. Bai, eskerrik asko. Urrengora arte. Agur.